seminarioara joen eta nik zer gogoratzen dut orduan. Ni seminarioan jaten nuen asko hobeto etxean baino. Hori argi dut. Hain argi dut hori seminarioan gaudela, eukitzen gendun hilean behin bisita eguna. Eta orduen etortzen ziren, seminarioa zen barnetegia. Abuztuko datorren urria baino lehen hau, 15 bat lehen hau, seminarioa joeten ginen eta Gabonak arte bertan geuden. Osea, barnetegi oso luzea zen. Eta, hori, lehenengo kontatu nintzena, 2 plater geuden jateko. Ez aukeratu, hau, eta jaten ikasi nuenik dauena, eta orduen nik uste dut alternatibatetik eskerrak diot seminariari. Dauena jan eta gillo. Baina etxean baino asko hobeto. Eta bizita egunetan, jenteak eramaten zuten bere semeai, handauenai, zerbait gozokiak, ero janaria, ero haute bestia. Eta nik gogoratzen naiz, etxean baina asko hobeitota. Galazo nion, behin betirako gurasoi ezerre eramatea seminariara. Eta, bueno, bizitagunean orduko nigo garatzen naiz, jaieguna zan, igandea, eta arratzaldean merienda ukitzen gendun. Normalean izaten zan txokolate ontza bat, ogizati batekin. Eta bizita eguna zen, eta jentea bere gurasoekin, anaiakin, jaudero bestea, eta meriendatzen ez ziren joeten. Ni joeten itzen, eta txokolate ontza guztie soberan zeudenak hartzen ditun, eta nuen igual 15 eguneako txokolatea aparte.